Aldiz ez, pobrezia gure artean dagoela. Gurekin da, Ainhoa Etxabe. Kaixo, Ainhoa. Arratsaldeon. Arratsaldeon, ongi etorri. Hola, Ainhoa. Kaixo. Ainhoa, zuk Karitasen barruan egiten duzu lan. Esango diguzu zein den zure funtzioa? Bueno, nire lana da pixka bat arreta taldei laguntzea. Etortzen zaizkigun familia edo pertsona desberdinei lagundu ahal izateko eraberian. Eta ze jende etortzen da Karitaseko arretagunera? Etortzen da egoera zaurgarri batian daon pertsona edo familia. Izan lehike gizarte bazterkerian daona edo eroritzeko arriskun daona. Hoixe da. Eta beraien beharrak detektatuta dauzkazue? Bai, beharrak izan daitezke eraskotakok, ez? Lehen txominek esaten zuen bezala, pobrezia ez da, pobrezia bakarra. Egia da, gure arreta pertsonalizatua dela, famili bakoitzaren egoera aztertzen deu, eta horren arabera eskaini aldeigun laguntza eman. Baina normalian izaten dira faktore bat baino gehiago, hala da. Eta faktore horiek izango dira etxe bizitza, elikadura, jantziak, orain arte agian ez dugu aipatu, baina hori ere izan daiteke. Bai, esaten naizean oik izango liake lehen beharreko o lehen mailako beharrak, ez? Bajatea, etxea mantentzea, badaude behar gehiago baita ere, formazioa, lan txertaketa, erlazioak, askotan ahaztu iten zaigula, baina oso garrantzitsua da, ez? Lehen aipatu dezue momentu batian, sare sozialik ez edukitzea, horrek ekartzen duen bakardade sentimentua, gauzoi danak ere landuin behar dira eta buelta eman behar zaie. Orduan, lehen osan detena, pixka bat ikusiz gain, ze egoeratan daun, laguntza bat baino gehiago uztartzen dira eta ematen zaizkile. Ainhoa, oraintxe ari ginen ikusten Karitaseko albergeko irudiak, hor ikusi ditugu jateko lekuak, lotarako lekuak, kontatuko diguzu, zenbat jende joaten den bertara? Bai, hori da beste arlo bat, kalean bizidan pertsonena, etxe bizitzaik ez daukena, naiz eta etxe bizitza ez edukitzea ez da bakarrik kalean egotea, hor ere itzein deike eusakon, eta naiz eta ni sail hortan zuzenen ez naizen egoten, datuk bai esaten du 2018tik 21 bikoiztu indiala, eta errex esaten da, baina hoik oso egoera latzak dira, eta hori bai da, oinarrizkoa, ikusten dezue, loiteko toki bat, gaua pasatzeko toki bat, ze kale egoera oso latza da, eta horrek aldi berean, atzeti dauzka arazo larrik baita ere. Bai, eta gaua pasatzeko tokia dira, gero egunez kalera joan behar dute berriro. Hori da, horregatik esaten nun hain oinarrizkok diala, ez? Bai, hori da karbearekin. Azken aldi honetan kilikolo zeuden familia asko erori egin dira orain, Ainhoa? Bai, batez ere ikusi genduen pandemia egoera hortan, ez? Horri badirudi haustura bat izan zala gizarten, eta leheno nolabait ere, hortxe, nolabait ere heltzen edo iraunten zijoan familia hori erori inda. Eta gero, bai kontuatzen nahi gana da, behin behar egoera hortan edo egoera zaurgarri hortan dagonean, gero eta gehiago kostatzen dela hortik ateratzea. Gizarteak dauzkan gaur egungo baldintzangatik. Orduan, erori errex esango dut, baina gero jaustea asko kostatzen dela. Eta zuri ere galdetuko dizugu, nork jotzen du zuen gana? Ze profiletako jendea da? Azkenen jende berdina atenditzen dugu eta ezin esan erabat ados, ez? 76 atzerritarra dela esan dezakegu, baina 76 horrek esan nahi du, bestea hemengo jendea dela. Askotan, etzaigu iruitzen, edo ingurun, edo zuzenean ikuitzen ez gaitun bitarten, etzaigu iruitzen, baina hemengo jendeare badao. Eta gero pobreziak esaten da emakume aurpegia daukala, askotan, kanpoti datorren emakumea, han bere seme alabak utzita, honea bizi hobegauten bila. Pobreziak mutil gazte itxura dauka, edo aurpegia dauka, Magreb ingurutikan datozten, mutil gazte asko dauzkagu. Pobreziak familia aurpegia dauka, ze leheno Josemarik esan du bezala, umek beharrak baldima daudea, familik daudelako, eta adin txikiko asko daudelako. Orduan, pixka bat denetati dago. Eta zuen kasuan konturatu zarete lege hori kunplitzen dela, laguntza gero eta gehiago eskatzen da, eta laguntza gero eta gutxiago jasotzen da.
Bai, nolabaite, bai, laguntzak badaude eta eskertu behar da laguntza ematen diguen guztiri, dudik gabe, baino jarraitu dezaun. Ze lehen esan deten bezala, baina egoera hortan erori ezkeo, gero eta denbora gehiago behar baldin badeu hortik ateratzeko, behar ditun baliabideke gero eta handigok dira. Eta gainea beharrak ere areagotzen dijoz, zeti jada, etxe ezin dut mantendu, jatekoik ez daukat, eskolako ez dakiz zer falta dut, arlo askotan dira beharrak. Ainhoa, ez zure ustez kontziente gara gure inguruan, gure artean, daudela, gu garela, azken finean, ez da gu guztio garela pobrezian bizi garenak edo bizkarra ematen diogu aurpegi horri? Askotan bai, ez da politia ikusteko. Orduan, ez? Beti behidatzen diogu edozein gauzatan aurpegi politiai behidatzea asko ze atseginagoa da. Baina hori kontziente izan behar deu. Eta ez nuke esango ez ere, ze egia da jasotzen dituen laguntza asko norbanakako kemandakoa dela. Hor dago, sentsibilitate puntu bat bada, jendea kontziente ere bada, baina, hemen gaude ez, hori goatu azteko eta pixka bat jarraitzeko gizarte hontan ate joka. Asier Maiak lehen aipatu dugu, ikastetxeetan ere egiten direla kanpainak, ezta? Kontzientzia hori lantzeko bide egoki bat izan daiteke hori, Txomin? Bai, hori txikitetik ere, hori ekloretan hori gure seme-alabei erakusten badiegu ere zein denengo era ere, nik uste dut hori ere heziketaren parte bat dela, eta bai, nik uste dut guk ere, beste arlo ezberdinetan, baina ikastetxera ere juten gara, eta pobreziaren inguruan ez gara joaten, baina nik uste dut beharrezkoa zen gezango zela ere. Jose Mari, eta bolondresen papera ere ezin bestekoa da? Eta hortan ere arreta jarri beharko dugu, ez da? Bai, gaur egunien eleke bankuen daukagu 100 bolondrez. O voluntario, gu voluntario zaten bardin zaiz. 100 horrek dia fijuak. Gero, kanpainetan hori bidertzen da 8-10 ente gehiago. Eta hor, iak gabitzen eskolekin, da ikastolekin, zuk esan duzuna, Txomin, importantia da. Gaztatatek erakutsi behako jentiai, biherrebetzi izango dia eurek moten daben personak. Orduen, indugu esperientzia batzuk oso importantiek, konkretakien Bergaran, ikastolekin eta institutuekin. Eta hor nahi dugu jarraitzia. Ia, umiei esplikau zer dan bankua, zergatik ez jentia banku esaten du betzen du dirua dela. Da ez, bankua, elikai bankua beste gauz bada. Beste gauz bat. Baina soluzio ez da elikai bankua, Elikai bankua laguntza bada. Orduen, erakutsi ume horrei zer dan, zertako, eta sinistu ez elikein nola responditzen daben asunto horrekin. Hori da oso importantia guretako. Ainhoa, zuk Karitasen izenean deialdi berezire egin nahiko zenuke? Pixka bat alde batetik eskerrak eman, laguntzen diguen guztiri, eta gero baita ere berdinean jarraitu lehen esan detena, beharrak denok euki ditzakeula, beharrak errealak diala, hemen daudela, eta laguntza hori eskertzen deula, baina jarraitzen deula eskatzen ere. Hori esango nuke. Baita ere pixka bat hor esan nahi nuke, igual gizarte zerbitzun ingurun, egia da badaudela gizarte zerbitzuk eta beharrezkoak diala, baina batzutan igual malgutasun txiki bat edo pixka bat gehi hori eskatuko gendukela zentzu hortan, Jende asko gelditzen dalako gizarte zerbitzuetatik kanpo, eta askotan nik uste deleno eskolan izenen itzein-dunak esan dula, administrazioa betetzen ez ditun sail hau, azkenean gizartea itokatzen zaiola askotan betetzea. Eta, hori ere pixkat azalean jarriko nuke, bai. Eta oraindik egongo da hirurentzat, baina oraindik egongo da jendea beldurtuta hurbiltzeko, laguntza bila hurbiltzeko, nora gerturatu behar dute esate baterako Jose Mari, zuen kasuan nora joan behar dute? Elikei bankuak ezinlik emon janaririk persona fizikoi. Hortarako, persona betortzako nien guri, bihaltzen dugu, segun udaletxetan dauen arrolduta, zerbitzu sozialetara udaletxeko horretara. Orduen, zerbitzu sozialak analizatzen dabe situazioa persona horrena, orduen erabakitzen dabe bai o ez. Orduen, bihaltzen dabe, obien Karitas, obien Gurutze Gorria. Eta Gurutze Gorriak, o Karitas, guri eskatzen dozkue janaritza persona horretzako. Eta hori da, prozedura, ose prozedimentu daukagun, gauzak egiteko.
Hoxe da, azken fina. Elkarrekin oso konektatuta Bai. zaudete Bai, beraz. lan egiten dugu. Bistan da, ezta? Bai, bai. Udaletxera joan, herriko gizarte zerbitzuekin harremanetan jarri, eta laguntza bideak horre eskainiko zaizkia, ezta? Beraz, zuek argi dago elkarlana egiten duzuela, Elkarlana handia, Txomin. Bai, berrezkoa gainera da, Hori gauza azkenean, hori, nik uste dut hori zuk zentuzun bezala, jendea behar du, eta azkenean gure artean ere, hori, naiz gurtzora jun edo, Caritasera jun edo, azkenean guk sarean lan egiten dugunez gero, jendeari erantzun bat, emaitza bat, erantzun bat ematea, eta hori da importanteena, ez da? Tira, guazen berriz ere Asier Maiaren gana, Asier Maia arratsalde on berriz ere, esaten ari gara pobreziak gora egin duela gure artean, zuk antzematen duzu hori edo nola antzematen duzu hori? Nik uste biztan da hola, ez? Datuak badaude lazgarriak, ez? Azken, uste otsaileko txosten batean ziren 70.000 pertsona pobrezia energetikoan zeudenak Euskal Herrian. Beste datu bat, lazgarria dena dago, badago erakunde bat, gizarte ikerketa eta informazio zerbitzuena, eta horren arabera, adingabetuen Araban 6,3 eta Gipuzkoan eta Bizkaian 5%, pobrezia larrian egoteko arriskuan daudela. Bi datu horiekina nahikoa dugu, ez? Orduan, nik gomendatzen dudana da pobrezia ikusteko eta hauetako elkarte batzuetara hurbiltzea. Nik ere egiten dut. Hauetako batean, adibidez, guk hemen Gaiztaizekin kolaboratzen duenetako bat, 15.000 jantzi banatu ditu aurten, 15.000 jantzi, osea, ez bat, ez bi, ez amairu. Hurbiltzen zarenean jantziak ustera, ez? Jantzi honak ondo dauden jantziak eta ustera, hor ikusten dezun jendea inguruan, horrek espadizu bihotza ikutzen, orduan nik uste arrizko bihotza izango dezula. Da, nire esperientziarik, gomendatzen dudan esperientzia, ez? Hurbildu toki hauetara, bolondrez moduan, ematera laguntza, eta bakarrik hurbiltzearekin eta ikusi zein pertsona dagoen, zenbat pertsona eta zein egoeratan doazen, horrekin nahikoa da. Eta nik uste guztiok egin beharko genuken zerbait. Asier Maia, eskerrik asko, eta borobiltzeko Josemari gogoratuko dugu berriz, elikagai bankuan janaria pilatzeko egunak, azaroak 25